hauden barrunatxion, hauden gozadea. Ba, kontuz, ero jingoaiz. Nahi alde kafe bat. Lehen bezala solda-salditxo batekin, elkarrizketatxo batekin. Ebaki bat. Baina hauden gozadea, ontsa aplikazioa jarri berriña, gozada bat, hau ikasleekin nemarrazokena gero. Metaverso ez hau alden. Metaversoa bertxotan azte hobedek. Haizu, nun gelditu die, lehengo elkarrizketa, balio, pertsonen arteko harremana. Tira, lasaitu, eta sarretu gabe. Hartuzak, ebakitxoa. Bai. Biak uztartu behar ditugu. Alde batetik giza balioak, eta bestetik teknologi berritzaileak. Hori, esate jementzat enpresak. Hombre, kaixo! Aspaldiko! Zemo! Eta Zertza bitzeme? Hemen, hemen tutore deitu ditortzeko eta hemen zain hau. Bazu, zerbait ikasten dantzako berriz. Keba, semea daukete hemen ikasten. Eta tutorekin gelditu naiz, datorren urten, zein behar duen ikusteko, ze aukera daren eta ze beak zer esaten da. Bakizu gazte horik ez duela izertxore kontatzen etxen. Zu ere ez zinen oso iztuna. Beti isilik egoten zinen eta. Gurean kontrakoa semea. Dana kontatzen du. Zoia suerte. Hortan ez da inuga gazoen, negeak hemen dago ikasten. Ara? Ziklo bat iken nahi da, eta goizen nahi da ikasten, eta ratxaietan ikasean lanean. Eta oso guztua. Eta gero gaina, nahi dukun Italia zeitea, praktikako zeak. Eta orduan, horreak apuntatu da, eta hau ez da geldioten. Eta guain dauzkezun aukerakin gaina, eta kriston aukerakin, haber zer jaten dien tutore. Ez dugu zure antzik, aman antza eukiko du. Beti nota txarrak ateratzen zen ditun da. Gurea, oain Eslovenian dao, elkartrukak eta iken. Horrekatik nator, tutorekin hitz eitea. Guge gagaien etzeden horako gauzak, akordatzea etzea. Keba. Guge trukak eta nun izaten zien. Granja guten ginen. Haze gutxa paiketa. Bai hoxe, truke antxeike genuen. Haze gagaien. Ondo. Guain jaetan aldatuta dago. Lehengoa ikusi, oain ikusi, ez daukeza ikusi. Berbesten baten gelditzen gehan, kafetxon bat edo zerbait ikeko. Oida. Ondo segi eta eskubinek. Berri, agur.